Dena mugimenduarekin hasten da, denok dugun instintua, eta dantza komunikatzeko mugimendu dotorea da. Naiz eta teknika on bat garrantzitsua eta harrigarria izan, dantzaren esentziak, dantzariak mugimendu horren barruan benetan adierazten duena baita. Dantzariak etengabe mugitzen ari gara, une ahaztezin horiek sortzeko asmoz. Dantza generoa alde batera utzita, dantzari guztiak une ahaztezin horiek lortzen saiatzen gara. Beraz, bat-batean, antzesten uzten ez digutenean, antzokiak itxita eta jaialdiak bertan bera utzi direnean, gure munduak gelditu egiten dira. Ez dago kontaktu fisikorik, ez dago ikuskizunik, publikorik gabe gaude. Historian zehar, dantzaren komunitateari inoiz ez zaio erronka kolektiborik egin, motibatuta mantentzeko eta bere izateko arrazoia aurkitzeko. Hala ere, orain, hain zuzen ere, zerbait baliotsua kendu digute, eta orduan estimatzen dugu benetan zein garrantzitsua den egiten duguna, eta dantzak zein handia den gizartearentzat. Askotan, dantzarien trebezia fisikoa goraipatzen da, baina egia esan, are gehiago eusten digu gure indar mentalak. Nire ustez, bizkortasun fisiko eta psikologikoaren kombinazio bakar horrek geure burua gainditzen lagunduko digu, berrasmatzen, inspiratzen eta dantzan jarraitzeko.